Egunon, eta eskerrik asko danoi gaurko egunien prentzaurreko honetara gerturatziarren. Hemen gaituzue, Txano, Arriola elkartiaren izenian, Itxaso Basauri zinegotzi, kultura zinegotzi berria, eta ni Julen Lazkano herriko alkatia. Irailaren 2tik 12ra luzatuko di aurtengo ferixan ausikuak, ilusio ondisekin gatoz aurten aurkezpen hau eitxera, porretan joan aurretik ez, bakigu fetxa ja gogotsua diela, aurkezpen egin gotzuegu. Gero erakutzeko zuegu kartela horbegin daukagu, irabazlia Alfonso Jimenez Ventura izan da, Castellongo dizenatzaile bat izan da, eta logistika kontuagatik eta ezin izan da bertaratu, premisua hanbotok emondotza eta gero erakutzeko dugu kartela, baina jakin daizuen bere izen dela irabazlia. Eta, hainbeste zehetasun eta xehetasun dauzkogu, eta orduen Itxaso eta Txano pasauko die detailitxo batzuk kontatzera, bale? Esan birra dakagu, jaien programazio osatzerakoen hainbat elkarteen laguntza eukin dugula. Alde batetik Arriola Kulturaretoak ekarpenak egin jau, Iturrizor elkarteak, Kainaberak, Kirol elkarte desberdinak, Danborradak, Txosna Batzordiak, Txistulariak, Fanfarrisok, bizidu nagusien elkarteak, eta danon lana uztartuta nahiko programazio oparoa sortu da. Guztira 160.000 euro erabili diez jaiak antolatzeko, eta bertan ikusi daiteke betiko azoka Danborrada herri baskarietatik, beste alde batetik egongo die ekintzak tradizioa mantentzen dabenak, bertso saioa, herri kirolak, kirol txapelketak, eta nola ez, egongo die askotariko kontzertuak, Arriolak bideratutakoak, eta beste batzuk herritarrek nahiko itxaropentsu jakin nahi da benekin, egongo die beste batzuk Txosna Batzordeak antolatutakoak. Orokorrean, programazioa oparoa dela esaten dugunean, esan nahi dugu danontzako ekintzak dauzen programazio badala, jubilatuentzako, jubilatuen eguna ospatuko da, mendi bilbide egongo da, dantzaldiak, kontzertu bereziak, nerabentzako, azpimarratu nahi dugu, beraiei egokitutako gune berezi bat egongo dala, bertan egongo die zintzilik emozioen laborategia, bizikleta birakarien ikuskizuna, ohe elastikoak, eta umeentzako baita txutxutrena, jolasak, barrakak, bitxaren festa. Orduan, kontutan hartzen dugula danontzako egitarau bat izan dadila. Aurten, txupinazua botako daude Erdeia Mendizale taldeak eta Berriotxoa Orfeoiak, biek ere 50 urte betetzen dabez, eta herriari egindotzien ekarpen hau, mende erdi batez egindako ekarpen hau, saritu nahi dugu, eta oso eskertuta gauz, beraiek ere ontzat emon dabelako, txupina botatzearen eskaintza. Hemen onduen Txano dakat, berak Arriolako proposamen guztia gidatu dau, eta berari emongo dutzat egitza. Gure ardura da berbenak, animazioa eta gaztentzat ekintzak. Gure lana da hori, programatu hori, eta kokatu programazioa. Normalien egiten da, lehengo zeleku egongo zan ekintzak bakoitzak egiteko, parkiek eumentzako gauzak egoten diez beko partien da erdiko partien, hor Matzorrin aldemenien eta gero beko partien. Da hor dauz, 3 egun eumentzako parkiak. Hortik aparte, gaztentzako, gazte 12, 13, 14 urtekuek, 15 urtekuek, dakoz bi egun konkreto ekintzak parke Ganondon. Da hor diez, esklusivamente behorrentzako. Normalien horrek jaixetan egoten diez apurtxo bat, atzera eta aurrera, eta apurtxo bat batu eta bere ekintzak, eta izeten diez, bizikletako probak, pista kars, eta pila bat horlako gauzak, Horre programan ikusiko zu eta agertzen diez hor. Da ordutegi xe izango da arratzaldez, eko izez normalien horrek ez diez egoten kaletik eta arratzaldien,
urteten da eta 5 ordu egunero, egongo diez, ez. Hortik aparte, gero, nagusi zentzako, bueno, matrimonixo eta nagusi ez, baina egoten da lekue urarka kalien. Ipintzen da eszenarixo bat, eta dauz, usteot, 5 berbena ekitaldi, eta, bueno, da apurtxo bat, danekuak. Adibidez, Golden Apple Quart, gero musika de los años 60-70 tolako gauzak, eta plazan bebai ongo da ekitaldi bat, Xabier Burruzaga, eta, bueno, bertsolarixek eta loko gauzak, ez? Gero, gero gaztientzako, bueno, gaztien, ja mazortzika aurrera, normalien egoten diez, bueno, zelan da, kuadrilaren eguna, eta gero karrozaren eguna, bueno, karrozaren eguna, sukalki eguna izeten da, ez? Da hor normalmente egiten da, bueno, desfile bat, eta gero plazan egoten da diskoteka potente bat, ez? Eta hoin be, montauta da diskoteka. Bueno, hori kriston ezitu eukitzen da, bi parte egoten diez, 6-etatik 9 gero garbitzen da plazie, eta gero ostera be, 10 erdietan, ingo da, 3-etaraino, bueno, bigarren zatixe, ez. Hortik aparte, bueno, zu artifizialak eta loko gauza, bueno, oso karestia diez, eta azkenien lortzeko baimenak eta permisoek eta dana, eta, bueno, guk egin gure formula, betiko moruen, eta tanborra da egonien egongo da olako, bueno, simbolikoki olako zuak, eta gero, bueno, egunero egongo diez, bueno, egunero, 5 egun, zuzko zezena, el gran éxito de los niños, oza hori da, pasada bat, umiek ipintzen ez oruen moruen, eta 5 egun ongo diez zuzko zezena bebai. Eta gero korrefok, pasaon urtien izen zan zapatuen, da oina aldatuen jo, bueno, barikoen izen zan zapatuen, eta hor diskotekak eta gero ekintza, txondaren ekintza bebai egoten da, eta horreaz, izeten da arazo egoten diez, eta pasau lehengo domekan. Osa, korrefok izango da lehengo domekan. Osa, dana lotzeko. Ez hori da. Hori da purtsu bat gainetik ez, gero ja gauzek ikusteko, bueno, fanfarriak bebaien godiez, Durangoko fanfarriak godao tanborra dan, gero txupina zuen hostien, umien tanborra da bebai, zelan da, Ferixan egunien bebai ongo da fanfarria bat animazioa lortzeko guardi partien, eta, bueno, dago apurtso bat danetik eta danontzat, ez? Kokatuta lekutan eta ekintzak, bueno, segun ze presupuesto dauen, horreaz egiten dugu, eta... Lan asko egiten da, Ferixan nausikuak antolatzerako orduan, gauza pila bat egiten di, eta, bueno, bihotzez eskertu nahi duaz, hemen dauzen Itxaso, Txano, eta gainerako eragile da noiz, benetan, kriston lana da, jai batzuk antolatzea. Gogoratu nahi dut, eta bereziki azpimarratu jaixak danona diela, eta dano dukogula eskubidia jaixeta asko osatzeko. Oso importantia uste dugu dala mezu hau. Ez dugu inundik inora eraso matxistarik, homofoborik edo transfoborik onartuko, eta gainerako eraso motarik ere ez, por supuesto. Pasadan urtean ja abian jarri ginen prebentzio eta sentsibilizazio kanpaina bat, uste dugu hortan energizia eta indarrepintzia, bueno, interesgarria dela. Irailaren batetik aurrera informazio gune bat egongo da, bueno, irailaren batien barkatu egunean bertan, udaletxepien informazio gune bat egongo da, bueno, jentiai tresna desberdinak emotiari begira, bueno, ez? Erasuerako prebentzioan eta. Orduan, bueno, protokolua be martxan daukagu, udala eta eragile desberdinak martxan jarritakoa, eta horretan sinisten dugu, espero dugu ez abien jartzia, baina, bueno, berriz dinot, gogorrengo dugu, eratxo matxisten kontra, matxiruluak, erasotzaileak, matxistak, ez daukelekurik elorzion, joen daitezela edo direktamente ez daitezela etorri eta bestela aurrien eukingo gaituzte eta mezu hori oso irmoki esaten dugu eta bestela herritarrak animatze duko duguz edozein edozein erasoren aurrian salaketia egin eta konplize ez izatia, ez? Horretan benetan sinisten dugu. Orduan, bueno, beste behin eskerrik askoan botori egitaragoagatik eta saria emotigarren kartel irabazliari eta, bueno, gozatu daigun danok Ferixan nausikuetaz, inguruko herritarrei bedei egiten dutzegu, etortzera, herrixaz disfrutatzera, baina herrixa bera errespetatzera,